Ez digute kontatu hau azukreaz. Erabat kaltegabe izango balitz bezala saltu izan digute beti. Baina konturatu bazara, azukrearen merkatua infinitua da. Leku guztietan baitago, forma eta kolore guztietan. Konturatzen bazara, askotan, lepo jan ondoren ere, azukrez beteriko postrea jaten dugu. Ez da hori izanen menpekotasuna sortzen duelako. Azukrearen industriak menpekotasuna erabiltzen du salmetak handiagotzeko eta onura ekonomikoak handitzeko. Badaude ikerketa zientifikoak non agatoiei azukrea eta kokaina jartzen dizkiena. Eta 10 aldiz azkarago joaten dira azukrera. Hau ikaragarria. Azukrea mundu guztian zabalduen dagoen droga legala da. Munduko elikagai nagusien da minbizia sortzen. Adibidez, minbizia duzunean, non duzun jakikeko glukosa sartzen dizute, eta minbizia dagoen lekura joaten da. Hori dena jakinda, hausnarketa bat egin behar genuke, guk eta bereziki, gure seme alabei alde neurrian gutxitzen. Zaindu zaitez. Gustatu bazaizu, My Like Button mesedez.